Julio eta Saioa, senideak zarete. Zuen familiako kide bat, estatuaren torturaren biktima izan zen. Bere omenezko plaka bat jarri behar duzue herrian. Debekatzeko eskaera egin dela jakin duzue. Egunak pasa eta gerora, bidasoari begira, Mikel Itorik han azaldu zen, esaten dena hori da. Hor baizetara gentozen baina, justizian zerak tira. Torturak libre diren herrian, plakak debekatzen dira. Endarlatxako bazter batean, zabalzakaizeia zarpen, eta plaka bat litzatekena, memoriaren ekarpen, geronek jarri beharko dugu, diot alakoren baten, gure herrian biktima denek, berdin balio dezate. Euskal Herria zauritu baitzen, bat torturatu aldiro, pentsatu zenbat maiertzetan, etzela izango giro, baina gu gaude konbentziturik, indartxuta goxokiro, plaka berri bat jarriko dugu, kentzen duzuen aldiro. Plaka bat kendu eta lekua, hartuko dute beste bik, burua goiti daukagulako, naiz eta egon tristerik, Julio eskuina zergatik dago, nazkaz amorruz beterik, egia aitortzatan justizia, ez dugu eskatzen besterik. Sufritu dunak agian egi txiki batekin aski du, baina egirik ez datorreta, lokatzorretan gaizkigun. Euskal Herrian pasa zirenak, kolpe torturak kastigu, zuen legeak babesten ditu, baina guk badakizkigu.
haien legek indarra dute, azturanta obian, ta ez torturak eragindako orbain sakonta gorian, hartu zintzela ipini plaka, eta hain